Cuba Información. Paradojas que no leemos en la... Prentza korporatibo handian irakurtzen ez ditugun paradoxak. Estatu Batuak neurri gehiago onartzen ari dira itsasoaren alde bietako kubatarren arteko harremana eragozteko. Kuba, ordea, oztopo burokratikoak ezabatzen ari da. Irlatik legezkanpo joan ziren milaka migratzaile berriro sar daitezten baimentzen du eta herritarsun kubatarra ematen die kanpoan jaietako haien ondorengoei. 2013-tik, Kubak migrazio legea onartu zuenetik, 769.000 kubatarrek baino gehiagok bidaiatu dute Irlatik kanpora. 111-ak baino ez zuten erabaki emigratzea. Era berean, 2016-an, 428.000 kubatar emigratuk bizitatu zuten Kuba. Gehienak, Estatu Batuetatik joan da. Baina etxe zuriaren neurri berriak, Kubak eraikitzen dituen zubiak hausten saiatzen dira. Estatu Batuetako gobernuak, berriki, kubatarrek bisa jasotzeko ahalmena baliogabetu du. Horrez gain, are gehiago murriztu ditu Estatu Batuetako bertako herritarrek Kubara bidaiatzeko zituzten aukera berez murritzak. Irudi lezake, Salim Lamrani politologo frantsesaren ustez bezala, Ameriketako Estatu Batuek ez duela nahi bere herritarrek Kubako errealitatea ezagutzea. Konstituzio iparamerikarrak dioen arren bidaiatzeko askatasuna bermatzen dela, Estatu Batuetako herritarrek debekatuta dute bidaiatzea baldin eta helmuga Kuba badute. Eta ez badute egiten taldean eta kategoria zeinaraun zorrotzen mende. Hain zuzen, arau horiek are gehiago gogortu dituzte. Banakako hezkuntza bizitak ez dira onartuko, eta bidaia taldeek erakunde ziurtatu batek babestua eta zorrozki zainduta egingo dute. Gogora dezagun, Estatu Batuetako pertsona batek Kubara joateko baino ez ditu mundu osoan bidaiatzeko mugak. Ez du alakorik ordea, ez Txinara, ez Iranera bidaiatzeko, ez da Ipar Koreara bertara ere. Halere, zenbat aldiz kontatu digute bidaiatzeko debekua Kubako herritarrek zutela dioen ipuina?